Kaixo, lagunok! Adi naiz, zuen laguna! Badakizue, aurtengo gabonak pixka bat bereziak izango direla. Baina nik asko gozatzera eta pozik izatera gonbidatu nahi zaituztet. Zintzoak izan eta ziur nago, Olentzerok eta Mari Domingik opari pila bat ekarriko dizkizuetela. Musu handi bat zuentzat eta animo, gabon politak izango dituzue eta... Eta, ezaztu! Nire kanala ikusten jarraitu hurrengo urtean ere. Bideo gehiago izango dira. Adi! Agur! Beste bat arte! Ondo pasa gabonetan! Musu bat jarraitzaile guztioi! Zorionak eta urte berri on.